Kaixo, gaur azalduko dugu inikan bidez familiekin komunikazioa nola aurrera eraman. Komenik ezaigu familiekin egiten dugun komunikazio guztia inikaren bidez egitea. Guztia hor gelditzeko, plataforman gelditzeko eta era bateratuan egin dezagun. Bueno, modu ezberdinak ditugu, alde batetik egongo litzake ematen dugun informazioa, azken batean hori ere komunikazioa da, boletinak, jarraipena, nota partzialak, hutsegiteak, adibidez, jarraipenean eta partzialetan guk erabakiko dugu, nahi badugu familiek ikusi dezaketen jarraipeneko ohar hori edo partzialetako nota hori. Baina guzti hauek ere utzi daitezke familien eskura. Eta gero beste erreminta garrantzitsua da mezuak bidaltzea inikaren bidez. Posta elektronikoaren bidez bidali beharrean, mezuak inikaren barrungo mezularitzaren bidez. Eta guztia hor geldituko zaigu. Baita ere, kontuan eduki behar dugu, familiekin egiten ditugun bilera guztiak, akta bat inikan gordetzen. Naiz telefonoz, naiz presentzialki, naiz posta bidez egiten ditugunak, hor gelditzen badira, guztia plataforman gelditzen da, eta hau ere familiekin partekatu genezake, hartu diren erabakiak eta hitz egin den. Goazen ikustera nola egin. Lehenik mezuak azalduko dik, baina jakin dezagun irakasle bezala gaudela, hemen aterako zaizkit, ikusten duzue, etorri zaizkidan mezu guztiak. Hemen ateratzen dira jakinarazpenak, hau da, ikasle bati, nire ikasle bati, oharren bat jarri badio edo araguste bat edo horlako kontu bat, irakasle batek hemen agertu. Eta hemen berrikuntzak egongo dira. Hau inikakoak bidaltzen dituztenak dira. Orain goazen ikustera mezuak. Hemen agertzen zaizkit, iritsi zaizkidan mezu guztiak. Hemen boletina daude eta hemen elkarrizketak. Elkarrizketak izango lirateke mezuak. Berrikuntzak, inikak bidaltzen dituenak, artxibatutakoak, bidalitakoak, posta elektroniko baten ezaugarri berdintxoa ditu gauza gutxiago. Nik idatzi nahi badut, berria. Eta hemen bi aukera dauzkat. Mezua bidaltzeko, normalean hau erabiliko dugu, familia bati mezua bidaltzeko. Edo familia guztiei bidaltzeko. Hemen daukat boletina edo mezua. Boletina da informazio bat pasatzea familiei, baina beraiek ezin dute erantzun hori. Mezuak bai erantzun ditzakete. Hemen hasteko gaia eta edukia bi hizkuntzetarako da. Nik aukentzen badut, aterako zait euskaraz eta gazteleraz idazteko moduan. Zuek ikusi, familiak ze hizkuntzetan daukan, eta batean bakarrik idatzi behar baduzue, horrela nahikoa litzateke. Hartzailea aukeratu, hau da garrantzitsua. Hemen aukeratu beharko nuke nire taldea, eta hemen nahiko banuke guraso bati idatzi, adibidez honi, aukeratzen dut gurasoa eta hemen agertzen da. Eta onartu egingo nuke. Nahiko banu taldeko guraso guztiei idatzi, tutoreak adibidez, klik egiten badut gurasoak, taldeko guraso guztiei idatziko niek. Onartu eta idatzi mezua. Nahiko banu irakasle guztiei idatzi, aukeratzen du taldea, eta irakasleak. Eta hemen ematen diot irakasleak. Eta taldeko gela honetako irakasle guztiei idatziko niek. Onartu, gaia jartzen dut, datuak, hemen nahi badut irudi bat sartu nezake, edo erazkin bat nahi duena. Eta azkenik bidali. Eta listo. Beste komunikazioa da askotan egiten ditugu, bilerak irakasleok egiten ditugu, batez ere tutorek, familiekin. Bai telefonoz, bai presentzialki edo bai bestelako mezuen bidez. Komeni da
guztiaren konstantzia egotea inikan. Hortarako, egiten dugun bilera bakoitzean egin beharko genuke aktatxo bat. Gelditzeko, egin dugun bilenaren konstantzia. Jarraipenari ematen badiogu, gurasoekin bilerak. Hemen aukeratzen dugu gela, hemen aukeratzen dugu ikaslea, eta hemen bilera bat egina daukagu, pentsatu beste bat dugu. Hemen aukera asko daude. Lehenengo gauza aukeratu behar dugu eguna eta ordua. Hasiera ordua, amaiera ordua. Gero, nor etorri den. Jartzen badugu beste bat, hemen jarri genezake, tutore legala edo dena den. Udaletxekoa edo dena delako. Hemen, publikoa ikastetxean. Esan nahi du ikastetxeko orientatzaileak edo zuzendaritzak administrazio rola daukatenek ikusi dezaketela. Familia jartzen badugu eta egokia da familiak ere ikustea egin ditugun bileren akta edo esan duguna, konstantzia eduki dezaten, jarriko genuke horrela. Gero daukagu hemen mota. Presentziala, telefonoz, batez ere presentziala eta telefonoz egingo ditugu, edo emailez ere askotan, edo inikaren mezularitzaren bidez, emailez izango litzak. Orduan hemen idazten dugu, aipatu ditugun gauzak, eta hartu ditugun erabakiak, da familiak esan duena, da guk esan du. Eta horrela, gorde akta. Hemen daukagu laburpena. Nahi izango bagenu inprimatu, honi eman. Eta oso importantea da egiten ditugun. Naiz eta telefonoz zerbait komentatu, komeni da harreman guztiak hemen konstantzia egotea, horrela kurtso amaieran jakingo dugulako zer egin dugun. Eta besterik gabe, hurrengo arte.